Gastronomia gune berriak hainbat zerbitzu berri eskainiko ditu uda honetatik aurrera, jendearentzako arreta hobetzeko asmoz. Zerbitzua errazteko eta modu osagarrian aplikazio digital baten bidez ere egin daitezke eskaerak. Oso erabilerraza da. Terrazetan aurkituko duzuen QR kodea eskaneatu besterik ez duzue egin behar. Sartu menuan, aukeratu zuen janaria eta edaria eta ordaindu. Laster jasoko duzue abisu bat, eskatutakoa terrazako leiho berrian jaso dezazuen. Y desde este nuevo espacio, que es donde antes teníais el buffet, vais a poder venir a recoger este verano vuestra comida, tanto para la zona de terrazas como para la zona de toallas y césped. Aurten, estadioko trena itzuliko da. Litxarrerien, izozkien eta freskagarrien ohiko eskaintzaz gain, pizza eta ogitarteko karta osoa gehitu dugu. Kioskoaren eskaintza ere handitu dugu, kafe zerbitzua gehitu zaio eta. Lo que hemos creado es una carta de bocadillos y pizzas que podéis pedir con la cocina cerrada. Eso de 8 de la tarde, 9 de la noche, no sé qué comer, me puedo pedir una pizza o un bocadillo para llevármelo a casa. Espero dugu uda honetan inoiz baino gehiago gozatu ahal izatea gastronomia gune berriaz dituen karta eta zerbitzu berriei esker. Topa!